Okzitaniaren bihotzean, Alier ibaia historiaren lekuko izan da mendeetan zehar. Muga, elikagai iturri, garraio bide, aisiagune. Uda honetan, Alierren erronka onartu genuen. 105 kilometro kaiakean, autonomia osoz, Prades herritik Orbeil herrira. Arraunkada bakoitzean bat egin zuten historiak eta naturak, eta geroni bihurtu ginen historia bizi horren parte. Aurreneko kilometroak lasai-lasai egin bagenituen ere, berehala hartu zioten lekuko aurlasterrek bareari. Bertan iritsi ditzaizkigun lehen sustoak, lehen beldurrak, lehen erorikoak. Taktika kontrolpean genuen, teknika ez horrenbeste. Teoria eta praktika uztartzea falta ditzaigun. Izango genuen ordea horretarako aukera aurrengo kilometroetan. Hasierako beldurrak ezkutatu eta horretara jauzi egin behar ez duten omen da. Horixe egin genuen geuk ere, jauzi. Handik aurrera, behin Alierren bedenkazioa jasota, eroso jarraitu genuen behera. Hamakak, zakuak, janedanak, autotik hornigaiz betetako 50 litroko upelak hartu, eta ontziratu ginen berriz ere abentura betean. Batera ekarri zizkigun egunak poza eta nekea. Nekea eta poza. Eguzkia mendebaldera makurtzean, ibaiak erritmoa lasaitu zuen. Eta guk ere baretu egin genuen arnasa. Han, urertzean, lehenengo kanpalekoa prestatu genuen. Hamakak zabaldu, afaldu, suaren txinpartak entzun, eta izarruxoak ikusi genituen. Abenturaren lehen 23 kilometroak atzean utzita, Peireko gauak beste bidailagun bat oparitu zigun. Isiltasuna. Hamaken kulunkan pasatako gauaren ondoren, egunsentiko argiprintzek esnatu gintuzten. Goizeko hotza gorputza makaldu arren, bihotza bero-bero geneukan. Arrauna eskuetan hartu, eta lehenengo eguzki izpiekin batera, bigarren egunari ekin genion.
Bidean aurrera egin ahala, Alier ibaiak natura hutsa izateari utzi zion. Bi ertzetan, historia zerien 11 ondare ikusi genuen. Harri artean, Erdi Aroko gaztelu zaharrak ageri ziren mendien zaindari. Monasterioak eta elizak berriz, ibaiaren erritmoari begira. Nahiadina herriska ikusi genuen ibai bazterretan. Harrizko etxe estuak, arbelezko teilatuak, erromatar garaiko zubiak, Erdi Aroko askak. Kilometroz kilometro, orainaren eta iraganaren arteko elkarrizketa sumatu genuen. Naturaren indarra eta gizakiaren aztarna bategin da. Ibai bazterreko itzalpe batean geratu ginen bazkaltzeko. Sutxikian prestautako makarroiak, oturuntza handienaren pare gozatu eta indar beren taldu genion arratsaldeari. Bigarren gauerako eginda genituen 60 kilometro. Ibaiak xuxurlatu zizkigun lokantek, seko utzi gintuzten ilargiaren argitan. Hirugarren eguna, egun sentiko laino artean hasi genuen. Ibaiak misterioz estali baitzigun bidea. Hamakak bildu, gozaldu, upelak bete, eta gogotxo hartu genituen arraunak eskuetan. Ibaia lagun egina genuen ordurako, lagun zar baten moduan hartu gintuen. Nola nahi ere, erne abiatu ginen Alierren behera. Musua garbitu eta prest geunden azken gauerako. Hirugarren egunean 30 kilometro gogor egin genituen. Orbeil herrira gertuatu hala, ibaia gero eta zabalago, gero eta bareago, eta guk gero eta alegin handiago egin behar aurrera egingo bagenuen. Nekearen aurkako ukendu, ibaiaren ertzean gaztelu zahar baten itzala ageri zitzaigun. Noneteko gaztelua. Harresi horiek izan ziren mendeetan zehar, Alier ibaiaren zaindari. Erromatarren garaian,
Bertan zegoen Akitania eta Galia Lugdunensis lurraldeen arteko muga. Eta mende luzez, Alier bera izan zen herrien eta erresumen arteko banalerro naturala. Malkargaineko harri horiek ez dira hondakin soilak. Historiaren mugarri dira. Gaur egun gaztelua hondatuta badago ere, urrutitik ikusten diren aztarna horiek epika isil baten hasten diote ibaiaren ibilbideari. Kaiaketik atera eta gazteluari begira egon ginen aho zabalik, lotarako ordua iritsi zen arte. Azken egunean argi geneukan helmuga. Arratsaleko 4 baino lehen ailegatu behar genuen Orbilerrira. Aurreikuspenetan bete-beten asmatu genuen, eta azkeneko 15 kilometroak Alierren erritmoan egin genituen. Hausnarketarako tartea izan genuen bukaerako zati horretan. Egindakoa baloratzekoa. 105 kilometro, 4 kaiak, 4 egun, 4 lagun, amets bat. Bide bakarrean, 4 barne bidaia. Mugikorra ahaztuta, egun sentia eta iluna barra genituela egunaren idari. Alierrek eman zigun benetan bila genbiltzana. Iesa eta askatasuna. Eskerrak zuri natura. 4 egunez, etxe eta babesleku izan zaitugu. Eskerrak zuri ere, Alier, bide lagun leiala izan zara. Eta abenturari, Abenturari laster arte!